Orain dela urte askotako egoerak zirela eta lan gogorra eta neketsua egin martzuen jendeak dirua lortzeko. Hortaz, esklabo asko zeuden. Fatima, neska pakistandar esklabo bat zen, eta alfombra lantegi batean saldu zuten bere familiarentzat dirua lortu nahian. Fabrika oso zarra zen, eta urtero jende asko pasatzen zen bertatik esklabo moduan 12 orduz etengabe lan egiteko. Egun batean, Iqbal Mashis izeneko mutil pakistandar bat iritsi zen fabrikara salduta. Iqbal, mutiko bihurria, gaizto xamarra eta errebeldea zen. Hortaz, oso azkar egin zen beste lagun, eta bestei, hainbat aholku eman zizkien fabrika hortatik alde egiteko. Zer gertatuko da Iqbal eta bere lagunekin? Zer egingo dute fabrikan? Alde egingo al dute fabrikatik? Nola bukatuko da historioa?